Kaixo, arratsaldeon eta ongi etorri gaurko hitzaldira. Gaurkoan, irudien ikusi dezakezuen bezala, gaur landuko dugun gaia Pinteresteko aplikazioa izango, bale? Pinterest ez da sare sozial bada, bale? Sare sozial bat dela esan dezakegu, ez da sare sozial klasikoa, baina azken finean sare sozial bat dela esan dezakegu. Pinterest 2010 sortutako aplikazio edo sare sozial bada, bale? Eta honen izena, bale, hemen ikusi dezakezun bezala, pin eta interest hitzetatik dator, bale? Pin txintxeta bat edo orratz bat del esanahia dauka, eta interest, hori, interesa edo gustua, bale? Beraz, sare sozial azkenean garai batean gaur egun ez dago hain modan, baina garai batean modan zegoen kortxo bat izatea eta kortxo horretan bakoitzak bere argazkiak edo bere gauzak, bale, txintxilkatzen zituen txintxeta batekin, bale? Pinterest nolabait horren bertsio digitala ekartzen dugu. Azkenean, gustatzen zaizkigun irudi edo bideoak nolabait igo dezakegu, baina alde batetik, bale, eta bestetik, beste pertsona batzuk igotzen dituzten material horretatik, bale, bai irudiak edo bideoak, kasu horretan ere, horiek gorde ditzazkegu, bale? Hasteko Pinterest erabiltzen hasteko beharko genukena izango litzateke da Pinteresten altan ematea, bale? Kontu bat altan ematea. Horretarako behar duguna da Gmaileko kontu bat adibidez, edo Facebookeko kontu bat, edo posta elektroniko kontu bat besterik gabe, bale? Facebookeko kontuaren kasuan, Facebookeko gauzekin eta lotzen baldin badituzue, batez ere enpresa batentzat adibidez, hobe, bale, ze azkenean, modu horretan, dana nolabait sare sozial ezberdinak lotuta geratzen dira, eta alde baten argitaratzen duguna, beste aldean ere automatikoki argitaratzeko aukera izango dugu, bale? Baina, hori, kasu hori, kasu nahiko berezi bat dela esan dezakegu, bale? Orokorrean ez dira kasu horiek ematen esan zago, bale? Gehiengoak ez dira kasu horiek. Bestaletik, hori, Googleeko kontuarekin ere identifikatu gaitezke, beste webgune askotan egin dezakegun bezala, bale? Eta bestela, edozein posta elektroniko kontu batekin nahiko izango da. Pinterest erabiltzeko bi aukera izango ditu, alde batetik webgune bat, bale? Nabigatzailearen bitartez, bai ordenagailuan edo telefonoan, baina telefono eta tabletetan aukera horretaz aparte badaukagu aplikazio bat, bale? App bat. Beraz, horre nahi dugun bezala ordenagailuan edo telefonoan, ordenagailuan bakarrik aukera badago, webgune bidez, bale? Eta tableta telefonotan, edo webgune bidez, edo app bidez, bale? Hor bakoitzak aukeratuko du. Hor beti desberdintasunak egoten dira app-a eta webgunearen artean, ematen dituzten aukera petik ez dira berdinak, baina orokorrean gehiengoa berdin izaten da modu ezberdinean erakutsita, bale? Zer gehiago eskatuko digute altan emateko, beste aldetetik, jaioteguna edo jarri beharko dugu, gure generoa, bale? Eta erabiltzen hasteko ere, 3 pin hautatuko ditu, bale? Hemen ez dago ondo azalduta. Eskatzen duguna da, 3 gai, bale? Ze 3 gai gustatzen zaizkigu gehien, nolabait esatagatik, bale? Zertarako, hemen pixkat Spotifyen antzera gomendioak egiteko, bale? Azkenean gu 3 pin horiekin adierazten dioguna da, zeintzuk diren gure gustuak edo zer inguruko gauzak ikusi nahi ditugun hasiera batean behintzat. Eta, 3 pin horien markatu beharko ditugu erabiltzen hasi aurretik, bale? Behin guzti hau eginda,
aplikazioak gomendio batzuk emango dizkigu, bale? Proposamenak emango dizkigu ikusteko. Eta proposamen horiek kontuan izango ditu lehen aipatu ditudan 3 pin horiek, bale? Hortik aurrera guk nahi duguna bilatu dezakegu, bale? Eta bilatzen ditugun gauza horiek ere kontuan izango ditu aurrerantzean eman behar ditugun gomendio horiek emateko, bale? Eraz, hortik aurrera guk ikusi eta bilatzen dugun arabera, berak eskaintzen digun gomendioak ere aldatzen joango dira horren arabera, bale? Zentzu horretan nahiko dinamikoa da, YouTube batean gertatzen den bezala, bale? Ikusten duzun eta gustatzen zaizkizun gauzen arabera, horren arabera ere gomendioak izango dira, bale? Kasu honetan ere berdin. Zertarako erabiltzen da Pinterest? Lehen ideia orokor bat eman dizuet, bale? Gure zaletasunak tauletan antolatzeko, gorde pinak nahi ditugun tauletan, bale? Eta me gusta edo gustatzen zegun, bale? Beste erabiltzaile batzuen pinak emateko aukera, bale? Orokorrean hori dira bere funtzioak, zentzu horretan oso basikoa da aplikazioa. Zer dira taulak? Taulak nolabait karpeta edo album antzeko baten funtzioa betetzen dute, bale? Beraz, guk gure taulak sortu ditzazkegu eta taula horietan alde batetik guk igotzen ditugun pinak gorde ditzazkegu, baina beste aldetik beste pertsonen pinak ere gorde ditzazkegu gure taula horietan, bale? Hola, oso lapurtuta esan da, bale? Pin bat izango litzateke, argazki bat, bideo bat, bale? Zeo zer, bale? Horri azkenean igotzen dugun material hori nolabait pin bat dela esanetzeko zuzenean, bale? Gero aipatuko dugu, pin mota ezberdina daudela, bale? Baina berdin dio, bale? Kasu honetan zertarako erabiltzen da gordetzeko, bale? Bai gure gauzak edo bai beste batzuen gauzak gure taula horietan, bale? Eta gordetzen ditugun gauza horiek zer dira? Pinak, bale? Hola oso laburtuta, baina horrela. Bale, pinak, bale? Pinteresten edukiak gordetzeko pertsonek erabiltzen dituzten markatzaileak, bale? Hemen pin mota ezberdinak daudela aipatu dut lehen, alde batetik irudi pinak, bale? Hau da, argazkiak, besterik gabe. Bestaletik bideo pinak, bale? Bideo pinak izan daitezke edo bideo labur bat edo gif bat adibidez, bale? Hau da, mugimendua daukaz edo zer bideo pin mota bat dela esan dezakegu. Gero pin xehatuak, bale? Produktu baten inguruan edo adibidez xehetasunak ematen dituzten pinak, eta bukatzeko produktu pinak, bale? Hau da, produktu bat saltzen dutenean, prezioak eta ematen dituztenean, bale? Horri produktu pinak direla esan dezakegu, bale? Aplikazio hau Pinterest pixkat, galeria antzeko bat dela esan dezakegu, bale? Kontzeptu berezia, ez dakit, pixkat azaltzen, ez dakit nola azaldu, kontzeptu pixkat nahiko berezia da daukagun beste sare sozialekin konparatuta, bale? Zerikusi handirik ez dauka zentzu horretan beste guztiekin. Oda, azkenen ideiak eta lortzeko oso aplikazio ona dela esan dezakegu, bale? Adibidez, artisautzako ariketak edo egiteko, marrazteko ideia asko hartu ditzakegu, oda niretzako galeria aplikazio oso ona da. Batez ere gure ideiak beste erakusteko edo inspirazioa bilatzeko beste pertsonen produktu edo ideiekin, bale? Eta, gaiak anitzak dira, bale?
YouTubeen gertatzen da bezala, bideoak denetik daude, hemen galeria hauetan pinak gai guztien ingurukoak dauzkagu. Vale? Eta inspirazioa lortzeko oso aplikazio interesgarria dela esan daiteke. Vale? Bueno, nola igo dezakegu gure pin bat, kerrareko botoia sakatuko dugu, vale? Eta bertan fitxatea aukeratu edo arrastatuko dugu. Vale? Hemen kontuan izan ez dala gauza bera aplikazioa, vale? App-a erabiltzea edo webgunea erabiltzea. Vale? Baina hori alde batera utzita, kontzeptuak ulertu mesedez. Fitxatea aukeratu, ordenagailuko kasuan, adibidez, vale? Fitxatea arrastatu dezakegu zuzenean, edo ordenagailuko karpetetan bilatu eta aukeratu eta listo. Vale? App-aren kasuan, telefonoko galerian bilatu dezakegu, edo beste aukeratu izan gutzateke, momentuan telefonoarekin argazki bat atera eta hori igotzea. Vale? Men eskuialdean ikus dezakezuen irudian, vale? Alde batetik igo behar den argazkiaren irudia daukagu, baina gero bestetik beste atal batzuk dauzkagu betetzeko, vale? Adibidez, tituloa, deskripzioa, esteka, taula, vale? Eta etiketak. Izenburua edo tituloa, azken informazio hau zertarako balio du, gero gauzak bilatzeko garaian, jendeak bilatzen duenean prozesuari arintzeko, vale? Hola asko laburtuta. Beraz, izenburua eta deskripzioa, pinaren informazio bat eman behar dute, vale? Hau da, notizio baten bezala, vale? Badaukagu tituloa eta gero notizia ez, hemen titulo eta deskripzio bat, izenburua eta deskripzioa, vale? Eta, bakoitzak nahi duena jarri dezakegu, baina logika daukana da, irudian dagoenaren adierazten duen zer jartzea, vale? Bestaletik, esteka ere jarri dezakegu. Esteka zertarako, irudi hori gureaz baldin bada adibidez, irudi hori dagoen tokiaren webgunea edo esteka jarri dezakegu adibidez, vale? Bestaletik, taula aukeratu dezakegu, vale? Zein taulatan gorde nahi dugun, vale? Gogoratu behar dugu taula edo tablero hori adieraztuena dela album edo karpeta antzeko kontzeptu bat betetzen duela kasu honetan aplikazionetan, vale? Beraz, taula ezberdinak egin ditzazkegu gai ezberdinetarako, vale? Bazakit. Marrazketa, diseinua, musika, vale? Gai ezberdinetarako bakoitzarentzat taula bat, eta hemen kasu honetan landare bat baldin bada argazkia, adibidez natura edo landarentzako taula bat sortu dezakegu, eta hemen taulako atalean, landaren taula aukeratuko nuke bertan gordetzeko, vale? Eta bukatzeko, etiketak, vale? Etiketak, beti bezala, filtratzeko eta bilatzeko garaian asko errezten dugu prozesu hori, vale? Hortarako balio dute. Beraz, informazio hori osatuko dugu, vale? Eta bukatzeko, publikar eta guardar botoiekin klik egingo genuke, vale? Eta horrekin nolabait pin hori gordeta geratzen da, vale? Edo igo dugun material hori gordeta geratzen da gure Pinteresteko kontuan. Vale? Ez badiogu taularik adierazten gure perfilean gordetzen da zuzenean, vale? Hasierako pantailan edo esan dezakegu gordetzen dela. Horatzen dizuet, zalantzaren bat edo baldin baukazue, komentarioan atala daukazuela zuen zalantzaiek planteatzeko, vale? Vale, oraingo zalantzarik ez daukazutenez, aurrera jarraituko dut. Taulak antolatzeko, pluseko botoi hori daukagu, botoi hori sakatuta, eskubialdean ikusetak ez adibidez ze pantaila ateratzen zegun, eta bertan taulari eman bartiogun izenburua jarriko dugu, edo izena, bertan idatziko dugu, bale? Eta gero, beste aukera batzuk ere badaude. Adibidez,
markar este tablero como sekreto irudian ikus dezakezuena, sekretu bezala gorde dezakegu taula hori. Hori azkenean zertarako aliegu, nolabait pribatua mantentzeko, bale? Taula hori pribatu mantentzeko. Ez badugu beste inork hori ikustea nahi, sekretu bezala markatuko genuke. Vale? Eta gero bestaletik kolaboratzaileak ere gehitu daitezke. Hau azkenen zertarako izaten da, kudeatzeko, vale? Adibidez, elkarte baten Instagrama baldin bada, edo enpresaten Instagrama baldin bada, logiko hona da, pertsona pare batek baimena izatea, gauzak igualizateko, vale? Hemen kolaboratzaileen atala horretan jendea gehitu dezakegu, vale? Bueno, hemen ere datuak beteta, kerreareko botoia sakatuko gu eta zuzenean taula sortuko genuke, vale? Taula sortzeko edozein momentuan sortu dezakegu, vale? Eta adibidez aurreko pasoan gondela zeo zer igotzen gaudenean taula hori, guk behar dugun taula hori sortuta oraindik ez badaukagu, tauleko atalean klikatu ezkero, hor taula berri bat sortzeko aukera emango digu, vale? Eta taula berri hori sortzeko aukera aukeratzen baldin badugu, honen antzeko pantaila bat ikusiko dugu, lehen aipatu ditudan gauza horiek eskatzen dizkigu, vale? Datuak bete, eta behin taula hori sortuta, automatikoki lehen hemen adierazten diogun elementu hori zuzenean taula horretan gordeko da, vale? Pausoak modu horretan egiten baldin baditugu. Beste orden baten egiten baditugu, pixkat aldatu egiten da, vale? Taula aldez aurretik sortuta baldin badago, pausoek aldez aurretik egin baldin badugu, kasu honetan hemen taulako aukeran guk sortuta dauzkagun taula ezberdinak listatuko dizkigu, vale? Beraz, lista hortatik nahi dugun lista edo taula barkatu aukeratuko dugu, eta zuzenean ere taula horretan gordeko da. Vale? Bueno, taulak beti, vale, edozein momentutan aldatu egin ditzazkegu, vale? Editatu egin daitezke. Eta, hemen taulak nola antolatu dezakegu taulak? Pina klikatuko dugu, 3 puntutan klik egingo dugu, vale? Editar pin aukeratuko dugu, eta taula bilatu edo sortzen dugu, vale? Eta, guardar, hemen irudian ikusi dezakezu pin bat edo taula bat sortzen dugunean barkatu, hasiera baten sartzen dugun informazio hori, aldatu egin dezakegu, edozein momentutan, hori da aipatzen dizuena, vale? Aldaketak egiten baldin baditugu, gordetzeko emango diogu, ez badugu aldaketarek egin nahi, kantzelarre emango diogu, vale? Deuseztatu egingo dugu, eta taula hori ezabatu nahi baldin badugu, eliminatzeko botoia sakatuko dugu, vale? Eta aldaketak, hori sortzerako daukagun aukera dira. Taula sekretua egin, izenak eta jarri, vale? Hasiera batean komentatu ditugun atal horiek dira. Vale? Zentzu horretan ez da aldatzen. Hemen ere ikusi dezakezue, vale? Taulak editatzeko garaian, berriro, vale? Eta, gauza hemen segun eta nola erabiltzen duzuen egunea edo app-a, estetika pixkat aldatzen da, gauzak modu desberdinan ikusten dira, baina azken finean elementuak berdinak dira. Vale? Taulen kasuan ere irudi bat adierazi dezakegu taularen irudi bezala, vale? Eta bestela hori hemen ikusi dezakezue. Irudia, izena, deskripzio bat, kolaboratzaileak, sekretu bezala markatu dezakegu, vale? Eta listo. Aldaketak egiten ditugunean, vale? Etxo bukatuta eta listo, vale? Oso errepikakorraz, eske pausak azkenean berdinak dira, vale? Ez di aldatzen. Orduan, taula hauek editatu nahi baldin baditugu,
taulen atalera goaz, hor taula lista agertzen zegu, bale? Dauzkagun taula ezberdinak agertzen zaizkigu, eta editatu nahi dugun taula horretan, 3 puntutan sakatuko dugu, editatzeko aukeratzen dugu eskaintzen dugu lista hortan, eta ondoren orain ikusitugu aukerak bete edo aldatzen ditugu. Aldaketa hauek egin eta gero, etxo sakatzen dugu, eta aldaketak gorde egiten dira, bale? Ze beste aukera daukagu taula hauetaz aparte, bale? APP-az hitz egiten balin badugu, bekaldean 5 ikono dauzkagu, etxetxo bat edo home, bilatzekoa, bale? Taulak, mezuak, eta bestea, errentxo hortan ez goratzen, mezu momentutxo bat, eta guardado, hori da. Gordetako gauzak, bale? Beraz, inizio edo home hortan, azkenean hor egiten duguna laburpen bat, ikusikatoren arabera, gomendioak egingo dizkigu, eta bale? Gero bilatzekoan, lupa ikonoarekin hor nahi duguna bilatu dezakegu, bale? Beti ere, APP-aren inguruan hitz egiten ari naiz kasu honetan, bale? Gero, crear izango da, taulak sortzeko edo gauzak igotzeko. Gero, notifikazioak, hori, gure perfilan notifikazioak segun eta nola konfiguratu ditugun, horren arabera notifikazioak jasoko ditugu, bale? Gustatzen segun zeo zer igotzen denean, notifikazioa jasotzen dugu, edo gustatzen segun pertsonan bat, edo jarraitzen dugun pertsona bat, zeo zer argitaretzen duenen, kasu horretan ere, notifikazioa jaso ezakegu adibidez, bale? Guzti hori konfiguratu beharra daukagu, bale? Eta bukatzeko, gordetako gauzak, hori, guk gorde ditugun gauzak agertuko zaizkigu, bale? Gure tauletan ordenatuta. Beti ere, orain arte, APP-aren inguruan hitz egiten dengoelako. Kasu honetan, hemen irudian ikusten duzuena, nabigatzailearen bitartez, bale, webgune moduan sartuta ikusten duguna da, bale? Eta hemen alde batetik, inizioko bota daukagu, balen homeko aukera aipatu dudan bezala, bale? Guk gustatzen zaizkigun edo jarraitzen dugun gauzen arabera, gomendioak erakutsiko izkigu, bale? Bestaletik, exportar, bale? Adibidez, errezeta, gure etxerako inspirazioa, estilo gomendioak, eta probatu beharreko beste ideia batzuk aurkitzen ditugu bertan, bale? Hori, hemen ere, gure gustuak eta kontuan izan da, gauza berriak, bale? Ikusi ez ditugun gauza berriak erakutsiko izkigu, eta gero, buskar, bale? Eta crear, bale? Crear, hori, gure gauzak igotzeko edo taulak sortzeko, eta lupa edo buskar, bale? Bilatzailea edukia edo pertsonen profilak aurkitzeko, bale? Hemen, kontuan izan behar da, lehen aipatu dudan bezala, gauzak igotzerako garaian etiketak, izenburuak, deskripzioak, informazio kaxa horiek betetzen ditugunean, bale? Aukera hau erabiltzeko momentuan, buskarreko aukera erabiltzeko momentuan, bertan sartu dugun informaziorik kontuan izango du, bale? Gero, guk eskatzen dioguna behar bezala erakusteko, bale? Ahalik eta zehatzena eta hoberena izateko informazio hori. Notifikazioen atalean, eskubialdean, bilatzearen barraren eskubialdean beste ikono batzuk izango ditugu, beraz, kanpaiaren ikonoa, notifikazioaren ikonoa da, bale? Beste profil batzuekiko interakzioak, bale? Herri bilaketen, abisuak eta gai berri. Hau konfiguratu beharra dago, abertzen notifikazio jaso nahi ditugun, zein kasutan eta bar, bale? Bestaletik, mezuen ikono hori daukagu, bale? Globotxo hori 3 puntuena, mezuen ikonoa da, bale? Chat bat, da beste erabiltzaile batzuekin eta pinak ere txerta eta parteka ditzakegu, bale? Jendarekin nolabait hitz egiteko nolabait esatagatik, bale? Ez da WhatsApp bat,
baina antzeko zetorren ezagun, hau da, Instagrameko beste, Instagram, Pinteresteko sare sozial honen beste erabiltzaileekin nolabait komunikatu ahal izateko. Vale? Hala ere, ez dut komentatu, baina beste pertsonen pinak ikusten dugunean, gorde egin ditzazkegu, bai, baina komentatu daitezke kasu batzuetan. Vale? Eta bukatzeko, eben eskubialdean gezi bat edo ikus dezakezue, vale? Gure perfilera sartzeko, vale? Bueno, bertan hemen ikus dezakezue, gure perfila, vale? Gure kontuaren informazioa, jarri nahi dugun gure perfilaren argazkia, gure izena, deskribapen bat, gure webgunea izango bagenu, kokapena, jarri nahi baldin badugu, vale? Hau da, norbaitek gure pinak ikusten ditunean, gure informazioa ikusi nahi baldin badugu, bertan sartzen dugun informazioa ikusteko aukera izango du, vale? Eta bertatik nolabait aldatu ezakegu guzti hau, vale? Beste aplikazio askotan gertatzen den bezala, gure pertsonarekiko informazioa argazketa abar, vale? Gure perfilean ezartzen dugu. Vale? Beraz, horrelako informazioa jarri nahi dugunean beti perfila jo beharko dugu eta bertan informazioa bete. Vale? Bukatzeko, vale? Kuenta sin más opciones, vale? Kontuak eta beste aukera batzuk, vale? Gure kontuko ezarpenak sartuko gara. Azken hau da, nolabait opciones avanzadas edo deitzen dena kasu batzutan, vale? Aukera basikoetatik aparte, vale? Beste aukera batzuk. Kontu ezberdinak binkulatu ala izateko eta adibidez, vale? Bueno, labur bilduz, Pinterest, vale? Pinak eta taulak sortzeko eta partekatzeko aukera ematen digu, vale? Beraz, galeria moduan gure gauzak partekatzeko plataforma da, vale? Irudi interesgarriak txintxeta edo orratzekin finkatuz. Gure pinak aukeratu eta taula bat aukeratuko dugu edukia gaika antolatuta edukitzeko. Vale? Beraz, azkenean hori da, galeria bat. Vale? Gure gauzak gordetzeko besteekin partekatzeko alde batetik, vale? Baina bestetik ere guk besteen material ikusita inspirazioa hartzeko eta elementu horiek ere gordeal izateko gure galerian, vale? Dozen momentutan ikusializateko, vale? Berriro bilatu gabe. Beraz, nik batez ere inspirazioa bilatzeko oso aplikazio gomendagarria da, vale? Gauzak sortzea eta gustatzen baldin bazaizue, berdin dio zein modutan, artisautza moduan baldin bada, landaren munduan baldin bada, marrazketako munduan, diseinuko munduan, vale? Gauza dotarako inspirazioa hartzeko oso interesgarria den aplikazio bat da, vale? Eta zentzu horretan, nik asko gomendatzen dizuet. Gero, hor bakoitzak aukeratuko du erabilpena ikusten dion aplikazioari edo ez, vale? Baina nik batez ere hori inspirazioa lortzeko oso aplikazio egokia dela esango nuke, vale? Bueno, zalantzarik badukazute honen inguruan, zalantzarik badukazute idatzi mesedez eta zalantzaiek argitzen saiatuko naiz. Bueno, badakizue astero gai berri bat lantzen dugula, aste honetan Pinteresteko gaia daukagu, vale? Hurrengo astean blockchaineko gaia landuko da, eta ia bukatzeko USB batean, vale? Pendrive batean, aplikazioak, aplikazio portableak nolabait, vale? Instalatzeko eta eramateko horren gaiaren inguruan hitz egingo dugu, vale? Bueno, zalantzarik idazten ez dezuenez, hemen utziko dugu gaurkoz, vale? Mila esker, gure hitzaldia ikustegatik, vale? Eta hurrengora arte. Agur!